Kaixo, Monika, udako oporrak? Nire oporrak irailan hasi arte Lekeitxon familiarekin. Zer eskatuko zenioke ikasturte berrian herriko politika gintzari? Politikari guztiok lan egin dezagun Galdakaoko onerako. Sare soziali gustatuena? Oi, por Dios! Liburu bat? Liburu bat, asko gustatzen zai suspenseko eleberriak irakurtzea, Robin Cook edo Ibon Martin bezala, Faro del Silencio, Ibonena. Abesterik gustukoena? Nothing Else Matters, Metallicarena. Herriko zure lekurik ikutunena? Arantzileko presak, txikitako oroitzapen asko ditut eta oraindik joaten naiz. Beste alderdi bateko zein politikari aukeratuko zenuke parrandan joateko? Bat bakarri, askorekin joango nintzateke. Zuk baiakin. Baina igual Iñaki Urgoiti edo Ametsi Iturbe, baina bat bakarri nahi duzu, klaro. Jaietarako zingo.